Pasaden egunetan bete den urteurrena gogoratuz, ziurrenik komunikabide guztietan ikusi duzuen urteurrena, konfinamenduarena. Azken egunetan bueno, ikusi ditugu nola aldatu den gure bizitza azken urte honetan. Momentu hori hartuz eta azken egunetako berrietara eramanez, azken egunetan bai ikusi dugu Mobile World Congressaren aurreko iritzia enpresen kasu honetan Ericsson, Nokia eta Sony hirurek esan dute ez dutela Mobile World Congressean fisikoki egongo, udan ospatuko den pasaden programan komentatu genuen ez udaren hasieran ospatuko den Mobile World Congress horretan Bartzelonan, Nokiaren kasuan online izango da eta Nokia eta Sony Mobileen kasuan ere bere aurkezpenak streaming bidez izango dira. Beraz, Mobile World Congress pentsatzen dugun edo imaginatzen genuen bezala ez ditu izango hainbeste enpresa eta ikusiko dugu GSMak data hori mantentzen duen edo ez. Eta hau komentatuta beste kontu izango ditugu sarean zehar 313 honetan, beraz, ongi etorri, saioa hastriko dugu minutu gutxitan. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat. info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00 da. Telegram ere daukagu, 688-688-00 Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Eta sarean zehar 313 hau hasiz, berriena eta lan murgiltzen gara beti bezala, eta horretarako etxeko beste kide bat gonbidatu hartu behar dugu gurean, hori da Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. Ai, zelako astez, zelako egunak izan ditugu, gure bizitzaz aparte, azken egunetan hasieran komentatzen genuen bezala, konfinamenduaren urteurrena ospatu, gertatu da, eta hortik aurrera komunikabide guztietan gogoratu dute nola zen gure bizitza zen momentuan gertatu zen eta iragarri zen konfinamenduaren kontua, eta urte bat geroago, hemen gaude, maskaia egin guztiok. Ni gauza bat komentatu nahi nuen kuriositate bezala, lehenik eta behin edizio hau 313 dela kapikua eta oso zenbaki, zoritxarrezkoa, bai, normalean, baina beste gauza bat komentatu nuen uste dut nire urteurren edo centenario bat ospatu behar dela,
Zen, eta ni uste dut, okeres banago, nire lehenengo programa izan nuen sarean zearen 113 garren edizioan, ez ofizialki baizik eta elkarrizketa bat egiten zurekin Cookie eta LSSI buruz hitz egiten, eta ja 315 garren edizioa heltzen denean ja ofizialki 200 programa egingo ditut. Bai, hala da, 200 saio betetzen dituzu gaur. Ja, 200 saiorekin adinez gainekoa zara, ez dakit. Ez dago legerik hori esateko. Ez dago legerik, ez. Bueno, azkenean ospakizun polita, ez da, azken 200 edizio hauetan izan direla 8 denboraldi? 11garrenean gaden, 4garrenean hasi nintzen, 4garrena barruan atzen baduzu. Bai, 8 denboraldi izan dira, 8 eta pizka bat gutxiago, baina... 7 eta piku. 7 eta piku eta gauza asko egin ditugu. Duela asko ez dugula egiten hasierako sketch bat edo pizkat... Ez da toma faltsuak, baina bueno, hori modak izan ziren, esan behar da, momentu batzutan bere arrakasta izan zutela, baina, bueno, programa baita ere evoluzionatu egin behar du, eta gu baita ere gurekin, berarekin evoluzionatzen dugu. Bai, hori hala da, eta bueno, azkenean aldaketak egiten ditugu gutxika, bueno, saioa pizkat interesgarriagoa egiteko. Bueno, hau komentatuta, berriekin sartu behar gara, berriekin murgildu behar gara, eta, bueno, berri bat daukagu, ziurrenik bideoa ikusten dutenek, nabaritu dutela, gure laguntzaile maitea 4. kamara jartzea nahi badu, hemen gaude, 3 nire kasuan, jarri nire kamara mesedez, nire kasuan hemen orain izkinan nago, eta ez daukat eser kontrolatzeko portatila eta jazta, hemen daukat nire irudia, gidoia eta punto, ez daukat eser gehiagorik, eta, bueno, zure kasuan Borja beti bezala. 313 programa, eta hau da, soinua ez duzun kontrolatzen, bigarren aldia. Lehenengo izan zen, zu kontrolean egon zinen edizio batean, ez dudala gogoratzen noiz izan zela, eta... Ez duzula nahi, gogoratu. Egia esan da ez dugu gogoratzen. Uste dut denboraldiaren bukaera bat izan zen, ez dakiz zeia denboraldiaren bukaera, baina hortik egongo da. Eta ez zen hain txaratera. Bueno, ez que orain momentu horretan ez genituen hainbeste gauza berezi egin, orain bideoarekin eta gainera jartzen badugu berri askarrak eta ez dakiz eta hainbeste gauza. Bueno, hori, kasu honetan urrengo ediziotan laguntza izango dut alde teknikoan, beraz nire irudia aldatuko da. Orain irudian begiratzen ari naiz nire kamiseta dela Bilbo Hiriako, norantza botatzen dut mikrofonoa, bai, Bilbo Hiriako kamiseta, movida hau hor jarraitzen du, azkenean lizentzien gatazka ez da konpondu eta jarraitzen dute lizentziarik gabe, eduki oso ona eta oso duina egiten eta esfortzu kolektibo oso handia egiten, baina Eusko Jaurlaritzako badirudi ez badiren irrati komertzialak, ezin dutela lizentziarik eman. Ondo dago bai hori aitortzea eta gogoratzea. Eta guztia kontatuta, sartuko gara beste kontu batzuetan, gure superheroi maitia gonbidatzen. Ezta? Bai, hor dasgoa. Guazen horra. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta Europar Batasunaren berrian, kasu honetan sartuko gara
Appleri buruz hitz egiten, azken egunetan Europar Batasunean prestatzen ari direlako Apple auzietara eramateko, baina kontua da zergatik, zer gertatzen ari da hemen. Zer gertatzen ari da, zer gertatzen ari zen, Inigo. Goratzen duzu nola kontatu genuen pasada den denboraldiaren bukaeran, Epic Games eta Fortnitearen arloan gertatu zen borroka, bueno, ez bakarrik hemen, baita ere komentatu genuen Gaming Roomen, batez ere, baina hortik atzera juten gara 2016ko udan hasi zen borroka hau. Spotify kexu zen Appleekin bere ordainketa pasabidearen ustaitik pasatzera behartzen baitzuen Apple Storen egon nahi bazuen. Noski esan nahi zuen Spotify arpidetza bakoitzeko diru sarrera horien 30% ordaindu behar zuela hilean. Gutxi gora bera gogoratzen du. Duela 5 urte eta piko izan zen, baina bai, gutxi gora bera bai. Gauzak ez ziren hobetu urrengo urteetan eta Spotify Apple auzitara eraman zuen 2019ko martxoan. Financial Times egunkaria jakitera eman duenez, Europar Batasuneko ikerketaren arabera Appleen aurkako karguak aurkeztu dituzte App Storeren nagusitasunagatik. Eta, kontatu genuen bezala, 2020ko irailean, gogora dezagun, Epic Gameseko CEOk Appleko arduradunei mafioso batzuk izatea leporatu zien, eta beste 10 enpresa bildu zituen, hor zegoen, bai, Spotify eta baita ere adibidez Tinder. Bai, izan ziren, mobi hau jarraitu zuten ia biak. Ez, 10 enpresa hor bildu zituen gehiegizko tasa horrengatik kexa korala egiteko. Hau da, ezagutzen ditugunak, bai, Spotify edo Tinder, isa kurioso da. Hor egon ziren, Spotify, Tinder, Epic Games, eta beste inor, basikoki. Bueno, enpresa handiak edo txikiak izan arren bere funtsezko era hau zen, bere aplikazioak doainezkoak ziren App Storen edo Google Play edo non, eta gero erabiltzerakoan mikro ordainketekin funtzionatzen zuten, hau da, dakizunez, Spotify erabiltzeko ez dute kobratzen, baina suskripzio bat, bai, arpidetza bat egin behar duzu, zerbitzu premium izateko, eta hori baita ere gertatzen zen Tinderekin, eta hori baita ere gertatzen zen Fortniterekin. Orduan, non bukatu du hau? Noski, Applek hor kexa hori bihurtu zuten salaketa batekin, eta bere kondizioak salatu zituzten, hau da, diru sarreren 30% geratzen zen lehenengo urtean, eta gero 15% beraiekin negoziatzeko aukera ez bazenuen. Adibidez, Amazon baita ere horrelako sistema erabiltzen zuen, baina Amazon negoziatzea lortu zuen honelako komisioak beherapenak lortzeko. Claro. Orduan, enpresa horiek guztiek gehiegizkotzat jotzen zuten tasa hori, eta Apple atzera pausu txiki bat ja eman zuen pasaden azaroan. Iragarri zuenean tasa hau 15%ra jeisten zela hasieratik, baina garatzaile txikientzat bakarrik. Orduan ja, ogoera benetan arazotsua ikusi dute Cupertinoko erraldoiak, estatu batuetan baita ere auzitara eraman baitute, eta orain bate erresuma batuan ere ikertzen ari direlako. Orduan, investigazioa hor dago, Apple eta bere atzean baita ere Google etorri da horrelako praktikak esanez, bueno, kontraeraso bat egin behar dugu, salaketa hauek erantzun bat eman behar diogu, eta kontatu dugun bezala, lehena izan zen App Store, orain dela hilabete batzuk, dendan kobratzen dizkieten komisioek horiek jeitzi zituen, baina bakarrik kasu batzutan, komisioa erdira jeitzi da 30%tik 15%, eta Google, esan dudan bezala, Appleen atzetik jarraitzen du, eta uztailaren lehenetik aurrera, baita ere bere Play Storeko aplikazio garatzaileek kobratzen dien tarifa murriztuko duela iragarri du. Baita ere, 30%tik 15%ra jaitziko du, garatzaile bakoitzak aplikazio dendan urtero fakturatzen duen lehen $1.000.000 Begira, azkenean Epic Gameseko kontua aldaketak sorrarazi ditu, baina egia da ere Europar Batasunak zerbait ikertzen hasten duenean, ezin diogula uko egin
berri honi. Horrek ez du esan nahi Apple ez duela izun bat jarriko, izun bat jasoko barkatu. Bai. Baina gutxienez bere mugimenduak hor hasi dira egiten saiesteko. Ba ikusiko dugu orduan zertan geratzen den hau. Gaur Borja kontatu behar dugu praktikatan daukagunez gure laguntzailea arazetxoak izaten ari ditugu, baina ez asko, osea, jasaten ari ditugun, inkonveniente txikiak, azkenean, bakoitza ikasi behar dugu, gutxika gauzatxoak egiten, baina lekzioa eta inkonvenienteak izan dituztenak azken astean bi enpresa handiak izan dira. Hasiko gara nire asteko dramarekin. Ai. Ez duzue imaginatzen nola izan zen hau. Hau da. Ia nervioso jartzen naiz eta oso guztiak ukitu behar ditut. A ber, kontua izan zen. Pasaden... ez dugu horatzen zein egunean, izango didazu, segunean gertatu zen hau, pasaden aste artean, ez dugu horatzen. Bai, uste du bai, izan zela aste artean. Amalauan? Ez, hori da bueltatzeko, amalauan. Ez, uste dut izan zela pasaden atzearen aurrean. Ez dugu horatzen noiz kontxo izan zen. Ni horretzen du notifikazio bat, baina hemen ez... Ni jaso nuen bere momentuan ere noiz izan zen. A ber. Amarrean edo... A ber. Bai, uste dut amarrean izan zela. Hemen daukat, por cierto, nire mugikorren sistema bat abizetzen nagoela. Hemen daukat tweet bat, martxoaren amarrean, Bai. Baita ere, martxoaren amarrean, bai tweet guztiak martxoaren amarrean bota zituzten hortu. Ziur zaude? Martxoaren amarrean izan zela? Tweetak bai, gertaerak ez. Gertaerak izan ziren martxoaren amarrean. Bale, martxoaren amarrean, zer gertatu zen? Gaueko ordu biaetan edo alako zerbait, ni mezu bat jaso nuen, lotan nengoen orduan, goiz horretan... Katastrofearen mesua. Goizeko zeiretan ikusi nuen nire mugikorrean nire posta zerbitzaria deskonektatuta zegoela. Saiatu nintzen begiratzen segertatu zen eta bar, eta berriak, batez ere hornitzailearen webgunea ikusiz begiratu nuen arazo bat zegoela data center horretan, zerbitzari talde horretan. Zer gertatu zen? Zute baten gontzela. Vale? OVH da gu erabiltzen dugun hornitzailea posta zerbitzari baterako, gure posta propia daukagu. Hortaz aparte baita ere hosting eta cloud zerbitzuak ematen dituzte. Denetarizko internet zerbitzuak ematen dituzte, baina gure kasuan horretarako kontratatuta daukagu. Eta kasu honetan Estrasburgoko instalazioetan. Estrasburgoko instalazioetan OVH dauka 4 atal handiena izan dena haiek deitzen duena SBG, deitzen duten SBG bi, vale? SBG bi zu hartu zuen, bai? Eta ez zuen zu hartu horrela lasai eta motel, sekulako estanda egon zen, eta gero zutea, eta... Hau izan zen interneten Txernobil. Bai, eta internet eta zerbitzari guztiak, eraikin guztia, zu hartu zuen.
hor zeuden zerbitzariak eta datu guztiak pikutara egon dira, vale? Baina, sorionez, gure posta zerbitzaria SBG lauan zegoen. Orduan, momentuz, salbatu kontu hori. Bueno, berriak esaten zuen arabera, SBG bi, hor esan duzun bezala, zuak erabat kiskali du hori, Bai. eta beste bloke bat larri kaltetu, eta beste biek, jasan ditzaketen ondorioen beldur zegoen. Gerria Claro. konpontzen hasi ziren. SBG bi gainera enpresak asko erakutsi zuen montatu zutelako barkuko kontenedoren satiekin eta eraikin oso inteligentea eta oso jasangarria zen, eta, bueno, sekulako eraikin ikonikoa montatu nahi zuten horretarako. Hortik aurrera, bueno, ikusi zuten SBG bata parte batean ere kaltetuta zegoela, SBG 3 eta 4 ondo zeuden, orduan hor dauden zerbitzari guztiak ondo daude, baino arazoak izan dituzte hainbat bideojoko, adibidez Rust bideojokoa izan du, baita ere komunikabideetan uste dut RAC-U, Kataluniako irrati pribaturik handiena, bere zerbitzariak zituen hor, orduan egunen zehar konpondo izan behar zuten beste zerbitzari batean eduki horiek izateko, eta orokorrean OVH esan du, begira, zerbitzariak ondo bau daude, SBG 3 eta 4an, martxoaren 22ko zerbitzua emango dizuegu berriz. SBG 2 bazeuden zure datuak ez daude, ez espero berreskuratuko dituzuenik, eta doainik emango dizuegu, uste dela 6 hilabete edo urte bat zerbitzu, beste servidore instalazio batean. OVH uste dut 30 instalazio dituela munduan zehar, estatu batuetan, Erresuma Batuan, Frantzian, uste dut Alemanian ere, eta Australian, bueno, eta bere sare propia montatu dute data center hoien artean, orduan beste instalazio batean kontratatu nahi baduzu zerbitzaria, 6 hilabete edo urte bat emango dizugu doainik. Baina, claro, hori izan zen egoera latza, momentu horretan jasan genuena. Gure kasuan segin dugu beste proveedore batean kontratatzea beste zerbitzari bat, eta momentuz horrekin konpontzea, ez da zerbitzari oso potentea, orduan nahiko kaskardoa, eta aldugunean gure zerbitzaria ondo dagoenez, bueltakotuko gara ohiko zerbitzu horretara. Ni galdera bat daukat bakarrik. Ez aidazu. Orduan, zertarako suposatzen daudela zue bakiak. Gazteleraz esan da, cortafuegos. ¿Para qué están los cortafuegos, señora? Kasu honetan, gainera, pertsona baino gehiago komentatu du, zergatik zutearen kontrako sistemak ez zuten funtzionatu, estanda bat egon zelako. Vale? Esplose bat egon zen, eta... Horrek ja lehertzean... Claro, sistema horiek ere badirudi arazo elektriko bat egon zela, eta leherketa izan, leherketa afektatu zuela ere sistema, zuteren kontrako sistemetara. Ekaitz perfektua. Ekaitz perfektua, hori da. Orduan, bueno, holan izan zen kontua. Gero, txisteak ere egon dira OVH orokorrean hornitzele nahiko ekonomikoa delako, eta jende asko bere gauza maliziosoak eta txarrak egiteko erabiltzen du OVH, orduan batzuk esan dute zute horrekin fishinaren erdia baino gehiago pikutara joan dela, beste batzuk ere esan dute horrela igotzen direla datuak
odeiara, zutearen kolumna ikusita. Ai, en fin, esen egun hona izan, konpainiaren presidenterako ez da niretzako. Osea, ikustekoa izan zen egun hori. Baina, bueno. Arazoak ere izan dute, azken egunetan, sepen, estatuko enplegu zerbitzu publikoan. En fin, movidak egon dira, uste dute komunikabide guztietan agertu direnak, eta bueno, beste urteetan ere gertatu diren batzuk gogoratuz. Uste dut bere momentuan telefonikarekin baitare itxegin genuela telefonika eta cadena ser afektatu berriro ere zuten ransomwarea erasotzen du. Hori da. Eta kasu honetan CParen movida nola izan da? Bueno, historia hasieratik kontatuko dugu. Hasieratik? Hasieratik, 2016tik, beitu. 2016an, estatuko enplegu zerbitzu publikoa, gazteleraz esan da, SEPE, Servicio de Empleo Público Estatal, azpiegitura eta sistema informatikoaren euskarri eta bilakaerako zerbitzuetarako lehiaketa publikoaren oinarriak argitaratu zituen. Lehiaketa honen zenbatekoa izan ziren 13.000 milioi eurokoa edo 13.000 eurokoa. Bai, barkatu, 13.000 puntu koma bezala hartu dut. Helburua zen seperen azpiegitura eta sistema informatikoen eta komunikazio sistemen euskarria eta bilakaera ematea, bai, eta kalitate, arkitektura eta segurtasun zerbitzuak ematea ere. Erakundeak emandako zerbitzuen euskarria ematen dietenak. Dirudienez, 13 milioi euroiek ez dira izan nahiko 30 urte ekipo informatiko berritzeko edo dena ondo babestuta edukitzeko. Gutxienez, ikusi dugun bezala ordu gutxi batzuetan sistema altxatzeko segurtasun kopiak izateko eta improvisazio eta lardaskeria absolutuaren sentsazioa ez emateko. Antza denez, bai? Badakigu nor irabazi zuen konkurso publiko hau? Indra? Ez dakit eta horrela bota dut. Ai, ama, izan liteke, egia esan da izan liteke. Esan. Edo telefonika, agian. Jode. Gauzak ikusi. Borja, ez ditugu lagunak egingo programa honetan, Ez genituen egiten orain arte, orduan. En fin. Bueno, esan dugun bezala ransomware motako malware bat, lan ministerian menpeku CP honetan, sistema informatikoetan, sartu da. Hasiera batean, langile guztiek berehala itzali behar izan zituzten ordenagailuak, momentu honetan, virusaren edapena saihesteko, eta une horretatik aurrera, langileak desinfekzio prozesuarekin eta segurtasun kopiak zahar berritzearen hasi ziren. Hala ere, badirudi, dena ez zela kontrolatzen ari eta zaharkitutako segurtasun kopiak erabiliko zituztela 2018 urtekoak entzun dut webgunea artxiboko informazioarekin zahar berritzeaz gain. A ber, hori bere zentzua dauka, komunikabide guztietan ikusi dut. No, eske, claro, nola jarri duten martxan, ez dute kopiak egiten 2018 urtetik. Kopia zahar batekin eta bar. Azkenean, CParen webgunea izan da goitza elektroniko bat daukala. Kontuan hartu behar dugu, printzipioz berreskuratu behar dena horri nagusia dela. Eta horri nagusia berreskuratzeko agian aukerarik errezena izango dela archive.org-tik ateratzeak segurtasun, HTML-en plano kopia bat, eta gero ikustea nola jartzen ditugun martxan beste fitxategiak, agian kopia horiek modu batean edo bestean prestatu edo eraldatu behar dira produkzioan jartzeko berriz. Orduan, en fin, kritika hori egitea horrela informazio, benetan jakin gabe nola egiten diren segurtasun kopiak webgune horretan, uste dut ez dela guztiz bidezkoa. Gogoratu behar dugu CP funtsezko erakunde bat dela eta besteak beste langabezia prestazioen ordainketa kudeatzen duela. Erakundeak azpimarratu duenez ordainketa ez dago arriskuan, baina dituek zalantzan hori jartzen dute.
batzuk esaten dute, goiz dela gehiago jakiteko eta arintzelanak egiten ari direla. Baitere, gobernuak aitortu du ez duela erreskaterik eskatu. Baina hori ez da ohikoa. Normalean Ez dietela, erreskaterik eskatu. Baina hori ez da normalean gertatzen. Normalean ransomware erasoak funtzionatzen dute moduan da lehenik eta behin zure software guztia enkriptatzea eta gero dirua eskatzea klabea emateko. Bueno, Hori da ohizko modua. dena den Ni ezagutzen dudana gutxienez. Dena den, kadena zerreko kasuarekin ikusi genuen bezala, aste asko iranduko du prozesua ordenagailu berriak, ordenagailu guztiak eguneratu eta martxan berriz jarri arte, orduan gutxika ikusiko dugu zer ikusten duten teknikariek kasu honetan sepeko webgunearen hakea dela eta. Bai, bukatzeko esan behar dugu, lan ministeriotzak kriptologia zentro nazionalera jo behar izan duela erasoa detektatzeko prozesuan eta hartu beharreko neurrietan euskarria eskatzeko. Horretarako daude, ezta? Bai, horrela da. Eta beste kontuei buruz hitz egiten, Wikipediari buruz hitz egiten jarraituko dugu. Ordainpeko bertsio bat garatuko dutelako. Lasai. Lehenik eta behin, enpresentzako izango delako, eta ez da Wikipediaren bertsio bat, baizik eta Wikipediaren datuak eskuratzeko beste bide bat. Vale? Hori lehenik eta behin argitu behar dugu. Hortik aurrera, Borja? Wikimedia Foundation, Wikipediaren atzean dagoen enpresa, ordainpeko zerbitzu berri bat, esan duzun bezala, sortzen ari da, eta Wikipedia Enterprise izango du izena, aukera berriak eskainiko dizkie, edukia erabiltzen duten enpresei. Gaur egungo doako zerbitzua ez da ezertaz aldatzen, baina Google edo Facebook bezalako erraldoiek informazio eguneratuagoa eta beste funtzio batzuk lortuko dituzte. Urrengo proiektu handia da beren sare soziala sortzen saiatu zirenetik. Gogoratzen badugu gaur egun Googleen bilatzen baduzu edozein gauza edo ia edozein gauza, lehenengo emaitzetan beti agertzen da referentzia bat edo ja bere kutsatxo propioarekin zer esaten duen Wikipedia. Eta baita ere, eskatzen badiozu Googleeko asistenteari edo zer, normalean Wikipediaren definizioa bueltan ematen dizu. Orduan, motatako zerbitzu horiek enpresa baten bidez bideratzea, hori da urrengo intentzioa, Wikimedia Foundationen intentzioa. Wireden idatzitako artikulu baten bidez iragarri du konpainia 2021 urtearen amaieran abiaraztea espero duten zerbitzu berri hau. Zerbitzuak nola funtzionatuko duen erabat argi ez duten arren, Wikipediaren egungo APIaren premium bertsioa izango dela diote, eta Wikipediako APIak Googleri aukera ematen dio, kontzeptu baten laburpen azkar bat erakusteko bilatzean kontatu dugun bezala. Badekizu nor aterako duen ere etekina hobekuntza honetatik? Oso ondo hartu du txistea gure ez nuen espero ja hori gertatzea. Oso ondo, bai, Alejandra ere. Ai, ama. Bai, jarraitu. Bueno. Hau zen bakarrik zapaltzeko. Vale, Wikipediak dio bere ordainketa zerbitzuko bezeroek azkarrago eskuratu ahal izango dutela informazioa edo formateatuta behar dutenaren arabera. Adibidez gaur egun doako apirako informazioa bi astetik behin eguneratzen da automatikoki zerbitzu berrian berehala emango da. Ordainpeko apiaren atzean noski gizalan handia egongo da, gaur egun enpresen langile propioak dituzte Wikipediaren edukia iragazten. Ordainketa zerbitzuaren beraiek egingo dutela esaten dute edukia hobeto egiaztatuz eta edizio fidagarrienak lehenetziz berrienen aurretik. Hau da, faltsuak batzuk badira, hobeto konprobatuz. Claro, azkenean hori egin aldute edizio konkretu batzuk
markatuz eta esan ez, bueno, edizio honetan badakigu informazio fidagarri dagoela, hortik aurrera egiten diren edizioetan, agian esain beste, eta noiz behinka edizio fidagarri berriak proposatzen eta markatzen. Bai. Sistema oso interesgarria izan daike hau. Eta horrela saiestuko dute jende asko Wikipediari buruz daukaten irudia. Batez ere, nolabait egin da norbaitek edonor Wikipedia aldatu alduela eta jartzen duena ez duelako inungo fidagarritasunarik. Azkenean, hau izan daike nola egin ordainezko zerbitzu bat nola egin doako zerbitzu bat hobetzea ordainezko zerbitzu batekin. Hau da, ordainezkoa martxan jartzen dut, baina doakoa ere etekina edo benefizioa jasotzen du hobekuntza horietatik. Orduan, kasu honetan ondo dago horri esker Wikipedia hobeto sustatzen bada, hau da, hobeto mantentzeko dirua badauka. Diruak badaude, hori. Beste zenbaki bati eman aldiot eta diruari buruz hitz egin dezakegu, baina ez dute egingo. En fin, hori, Wikipediaren ordainezko zerbitzua jakin dezazuten enpresentzako izango dela eta bakarrik datuen sarbidea aldatzeko. Eta beste berri batzuetan sartuko gara, baina ez berri askarretan, pizka bat luzetxoagoak, baina ez bereziki luzeak, ez dira formatu handikoak izango. Adibidez, Twitterrek txioak desegiteko botoi bat jarri du proban. Botoi bat dela, botoi arraro bat esan genezake. Tweet bat bidaltzen dugunean, hor borradoreetan edo pantailan geratzen zaigu, eta azken bidalketa egiten den arte, 10 segundu pasatzen dira, barra bat agertuz esanez, Twitter bidalita, desegin. Hau da, emailen, Gmailen, Google egin zuen bezala, 10 segundu da 15 segundu ematen dizuela emailaren bidalketa desegiteko, baino benetan emaila ez da bidali. Vale? Hor geratu da, eten 10 segundu eta gero ja bidaliko da. Bai, sistema horri esker, ortografia akatsak dituen txio bat, modu askoz errazagoan zuzendu ahal izango da, eta pertsona batzuei, segundu estra hoiekin eman dituzte, Bai. bere argitalpena piztuta argitaratu ala ez hausnartzeko. Baita ere ez dela ideia txarra momentu hoi oso beroan. Bai, ni ikusten dut ziur 10 segundo horietan tweet sutsu bat guztiok kenduko ditugula, eta batez ere 10 segunduan berriz irakurriko dudala Twitter akatsak berri ikusteko. Twitter ez. Mesedes jarri behingoz txioak editatzeko nahi duzuena, baino zerbait, mesedes, favorez. Baita ere egia esan beharko nuke Twitterrak editatzeko aukera eman arren 10 segunduta gero donor ja zure Twitterraren irudi bat hartu alduela eta ja editatuta gero, baina hori da zuk esan nahi zenuena. Orduan ja, hortik ja ezin zara atzera pauso bat eman. Edo Twitteren irudi bat sortu. Orduan, 10 segundu, adian ez dira asko izango, baina pizka bat aldatzeko pausu bat ematen dute. Blokeatuta geratu da Borja. Bai, guztiz. Esan behar dugu funtzioaren garapen hau oso aurreratuta dirudien arren ez dakigula noiz hasiko den implementatzen eta erabiltzaile guztien gana aldi berean iritsiko den edo talde txiki batera bakarrik. Hori da esan nahi nuena, baina ez nuen hitza hauan. Hori Twitter egingo duena. Sare sozialen atalean ere Instagram debekatuko du helduen eta neraben arteko
mezuak bidaltzea haien artean jarraitzen ez badira. Bai, eta nik ustez eskatzen zen funtzio bat, ez adibidez Twitterren kontatu dugun bezala erabiltzaileek eskatzen zuten funtzio bat, baizik eta erakunde publikoak edo legeak eskatzen zuen funtzio bat honelako gauzak saihesteko, hau da, heldu eta nahiko helduak diren pertsonak, nerabeak hortik atzetik ez egoteko eta akoso edo horrelako interneten gertatzen diren kasu batzutan kontatzen ditugunak eta zoritxarrez gertatzen direnak ez gertatzeko gehiago. Hau, azkenean, TikTok bere momentuan egin zuen bezalako neurriak hartzea da, adibidez, TikToken 14 eta 18 urte artean badaukazu, akontua izan dezakezu, baina hitz egiteko mezu pribatuak bidaltzeko ezaugarriak oso limitatuak daude eta kasu batzutan ezin dituzte ezta mezuak bidali. Orduan, hildo horretan erramintak ematen badira segurtasun hori mantentzeko hildo horretan ondo jarraitzea da, ez? Bai, gainera, segurtasun jarraibideak sartzen dira eta nerabei erakutsiko zaizkie susmagarria izan daiteken portaera izan duten helduei mezu zuzenak bidaltzen dizkietenean. Instagramen jakinarazi duenez, baita ere adimen artifizialeko eta ikaskuntza automatikoko teknologia berri bat garatzen ari da, pertsona batek kontu bat lortzeko erregistratzen denean, duen adina detektatzen saiatzeko. Ezaugarri oso interesgarriak. Google Mapsi buruz hitz egitera pasatuko dugu, mugimendu ere interesgarria egiten ari dutela. Edonork mapa editatzeko, kaleak egiteko, ezabatzeko edo akantzak zuzentzeko aukera emango dute. Bai, ez zaizu inoiz gertatu, errepideak aldatzen dira mugitzen zarenean, edo kale batzuk noski erreformatzen dira, edo aldatzen dira, eta zuk ez duzu informazio hori oraindik aurkitzen zure Google Mapseko aplikazioan. Konpainiak iragarri duenez, Google Mapsen hainbat berrikuntza gehitzen ari dira, eta horien artean erabiltzaileek plataformaren eraikuntzan gehiago eta errazago parte altu ahal izateko hau aurkitu dugu. Aldaketa horiek COVID-19arekin alderatuta, nobedaden txanda handiaren ondoren iritsi dira, eta orain garrantzitsuena mapa bateko kaleak aldatzeko aukera da. Ikusi dugu zalantzarik gabe. Google informaziorik ez duen lekuetan, errore bat edo aldi baterako aldaketa bat dagoenean, erabiltzaileek horren berri eman ahal izango dute. Google Mapseko errepide editoretik ordenagailu batean mapa bat editatu ahal izango da, adibidez, falta den kale bat gehitzeko, eta hortik aurrera erabiltzaileak kale edo bilbide berria marrastu besterik ez du egin beharko. Hortik anekdota bat bai kontatu aldut, uste dut. Kontatu. Atzo hartu nuen metroan, hemen Bilbon, eta ikusi nuen Google Mapseko aplikazioetan metroa hartzen duzunean, ja daudela aukerak esateko metroa jende asko edo gutxi alduen, daukan momentu hortan, edo eserlekuak libre edo ez dauden, eta bestelako gauza kontatu aldituzu, sekurtasun pertsona dauden edo bakarrik kamerak, edo zer gehiago, aksesibilitatea, donor aksesible dagoen, badakizu, diskapazitatea dauden personak, edo gurpile zelekuetan, edo horrelako gauzak. Kontatu alduzu nola ikusten duzun metro bagoia eta estazioak jendea baita ere jakiteko hartu aldezaketen edo ze kondizioetan. Googleen berrikuntza hau esan behar dugu ere duela urte asko jarrita dagoela OpenStreetMap sisteman. Eta OpenStreetMap dela gutxi gora bera Wikipedia bezalako zerbait, baina mapa bertsioan, eta OpenStreetMap horretan ere edonork edizioak egin ditzake nahiko ondo doa orokorrean, eta gaur egun beste lekuetan ikusi ezin dituzun
gauzak OpenStreetMap horretan agertzen dira. Beraz, edizio hori edo aldaketa horiek guztiontzako informazio hobea izateko bada, ondo dago ez? Bai, eta bukatzeko Google Mapsera laster iritziko den beste aldaketa handi bat argazkiak plataformara gehitzearekin lotuta dago. Gaur egun erabiltzaileek negozioen eta lokalen argazkiak igo ditzakete, beti ere lekuaren aipamena eta valorazioa egiten badute. Hori gutxi barru aldatuko da eta Googleek argazkiak igotzeko aukera emango du erreseina bat utzi gabe. Begira, aldaketa interesgarri hauek. Netflix ere aldaketekin dago oso labur, baina esan behar dizuet gauzatxo bat. Leku askotan ziurrenik ikusi duzue horrelako izenburu bat. Netflix kontua batekatzen dutenen atzetik hasiko da. Eta ez da gia. Bueno, benetan ez da gia. Ez da guzti sekia. Netflix esan... Beren kondizioak bete gabe. Barkatu. Netflix esan du... frogatxoak egiten ari duela eta kontu batzuetan agertu da mezu bat esaten ez bazara bizi akontu honen ordainketa egiten duen pertsonaekin, mesedez egizu zure akontu propia. Gauza da, akontu pluralak edo familia kontuak, beren baldintzak da, hor dauden pertsona guztiak leku berean bizitzea. Hau da, konbibentzia ditzen dena. Bai, baina, bueno... Spotify baita ere egiten duen berdina. Mezu batzuk agertu dira akontu batzutan eta sistema kontuz frogetan dago. Hori ez du esan nahi. Gertatu daiteke. Sistema guztia martxan jarriko duten, frogatzen ari dute zer gertatuko den horrekin, baina momentuz ez dute guztietarako kanpaina bat martxan jarri hau ekiditeko edo aldatzeko. Baina, bueno, hori badakit kasu askotan komunikabideentzako ez dela salgarria, ezin dutela saldu. Bueno, ez dute mehatxu mezuak bidali, bale. Eta azkenik, komentatu behar dugu, urrengo urtean argitaratuko da azken páginas amarillas. Bai. Azken horiak Telefonica Movistar bere momentuan egiten zuen gida hori, gaur egun Bi Digital deitzen den enpresa bat egiten duena, eta zorionez Telefonikan entzako haiek ja negozio hori kendu dute erditik, eta Bi Digital esaten du gida hori interneten jarraituko duela, baina azkenean ez zen gida baino iragarki oso handiaz. Bai, horri alde horiek ja hainbat urte daramatzate beren eraldaketa digitala lantzen. 1985ean paperezko gida osatzeko webgunea jarri zuten abian eta ordutik marketing digitaleko hainbat zerbitzu sartu dituzte, negozio hori Espainiako enpresen direktorio nagusia izan den 4 hamarkadetako diru-sarreren iturri nagusia bihurtu den arte. 2017an, bilakaera horren ondorioz, enpresaren izena aldatzea erabaki zuten, Bi Digital, esan duzun bezala, eta orrialde horiak Páginas Amarillas izenekoaren eutzi zioten soilik gidarako. Eta ja gida kenduko dute. Oso ondo, hau guztia kontatuta, titulol. Titulol. Titulolen badakizue nire harridura, sorpresa edo dena deakoa bilatzen duela Borja, eta gaur, egia esan da, beste programetan bezera, ez da egitze komentatuko didan, baino ikusiko dugu eta entzungo dugu. Borja, zer daukazu gaur nire harridura ateratzeko? Bueno, gaur Twitch buruz hitz egingo dugu. Begira, kasualitatez Twitch zerbitzuan zuzenean gaude, twitch.tv/euskadigital akontuan. En fin,
Bueno, Twitch argitaratu du transparentzia informe bat, non esplikatu du zenbat akontu baneatzen dituen, eta zertarako, eta ze arrazoi daukaten, eta hori guztia. Eta hortik, informazio bat, pizka bat deigarria. George Davidson, streaming plataforman George Not Found bezala, ezagunagoa, 2 aldiz jarraian baneatu dute Twitchen azken egunetan. Arrazoia, Twitchen arabera, bere kontuak izen desegokia erabiltzen du plataformako beste pertsona baten nortasuna bere ganatzeko. Ze nortasuna? Berea. A ver, hau ez dut ulertu. Zer gertatzen ari da honekin. Hau da, arrazoia, ingelesez esan, using an inappropriate username in your channel profile. Hau da, bere izena ez dela aproposa, zen barre egiten zuen edo akosoa egiten zuen beste pertsona bati. Baina pertsona hori bera zen. Orduan, pertsona honek, Georgek, Twitterren hasi da kontatzen historia. Barkatu, esan duzu erabiltzailearen izena zela George Not Found. George Not Found. Ze arazoa daukagu horrekin? Ez dut ulertzen. Bai, pertsona honek daukala 2 akontu Twitchen, bere batez ere akontua da principala dela George Not Found, eta bigarren akontua This is George Not Found. Orduan, esaten du batak bestearen lekua suplantatzea nahi duela. Vale. Hombre, edo izen bat izatea beste pertsonaren izena ofenditzeko edo insultatzeko edo barre egiteko. Hori da, Twitchek argitaratu zuen arrazoia. Claro, a ver, bigarrena kontuaren izen bezala ez da oso ona, ez da oso aproposa. Ordon, George Not Found hau bere bigarrena kontuari deitzen badio George Yes This Found. is not George Found, not found. Baina aldatzen badio This is not izena eta kontua. aldatzen badio izena eta baina this is not ez da oso polita geratzen. Ulertzen dut zergatik. Azkenean egia da arauak ez direla honetarako, baina ulertzen dut Sistema automatikoa nola funtzionatzen duen. Eta sistema horretan, hau excepzio edo kasu limite bezala agertzea. Egun pare batez, beraz, George baneatu egin zuten, berriro baneatu, eta azken aldiz baneatu. Hau da, jarri kendu oso egoera nahasia da, eta galdetu dezakegu Twitchen norbait konturatu ote den baneatzen ari zein pertsona benetan jasartzen ari zela uste zuten bera. Claro, ziurrenik sistema automatiko bat egongo zela, bane hoien atzean eta azkenean, ez dutela kontrolatu. Kuriosoa. Edo ez dute, pertsona bat ez duela begiratu hori. Informe horretan zerbait gehiago ikusi duzu horrela barragarria edo horrelako zerbait? Ez, nire berria hemen bukatzen da. Zure berria hemen bukatzen da? Zure berria hemen bukatzen bada, berrien atala ere hemen bukatzen da. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Honaino orduan sarean zehar 313 izan den hau, eta geratzen zaigun bakarra da gure gauza jasotzea eta etxera joatea gutxi gora bera, ez da Borja? Horrela esan aldugu. Horrela da, baina bi aste barru berriz ere hemen egongo gara teknologiari buruz hitz egiteko. Borja, lagun mina eskerrik asko eta bi aste barru, berriz hemen jasoko dizut teknologiari buruz hitz egiteko. Eskerrik asko Inigo 313. edizio honetan egoteagatik, edo nik esaten dudan bezala, 200 edizioa Borja eta gero. 200 edizioa Borja eta gero, oso ondo.
eskerrak eman behar diogu ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egoteagatik, eta irratietan adibidez, non dauko, bideoa Bilbo Hiria irratian eta beste batzuetan ere Arrosa sarean, Siberia FM-en, Santurtzi irratian eta beste hainbatetan dauden teknikari eta ekoizpen taldeei haien lana ere gure emisioa ahaltzen duelako. Gu esan dagoa, bueltan egongo gara 2 aste barru, baina bitartean sarean zehar.eus webgunean gaude, eta baita ere Twitterren, Facebooken, Facebook, zergatik epatzen dut hemen Facebook, ez dut ulertzen, Borja, zergatik epatzen dut. Ni kontatuko diazu. Ez dakit. Twitterren eta Telegramen sarean zehar gara. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta 2 aste barru gehiago. Aio!